Txantxakun irratiko festa. Txantxakun irratiak urtero bezala urtarrilean, urtarriak 11 urten, larun bate hontan festa antolatu du. Egia kulturetxean Gaztezenan, beraz, agertu zaitez, eta gogoratu hauxe dela bertan egongo den egitaragua. Eszenatoki nagusian, Kantxadouz Kauta, Azido C eta Makuluken. Beraiekin batera Manu Pogodi egongo da, eta hitzaldi aretoan Royal Jaleo, eta ondoren Iban Dibaiz, Kino International, Panda Valium eta Nimu. Guzti horiek urtarriak 11 larun bat honetan egia kulturetxean Gaztezenan esan dugun bezala, eta 5 euroren truke. Gaueko 11-etatik goizaldeko 6:30 arte, Txantxakun irratiko festa, lehiatilak irikiko ditugu 11 laurden gutxitan, eta bertan erosi ditzazkezu sarrerak. Pertsona bakoitzako 2 sarrera bakarrik salduko dugu, eta lehiatilan erosi bezain pronto ja sartu zaitezke festa. Txantxakun.org gure web horri berrian daukazu informazio guztia, eta gonbitea, esan bezala, Txantxakun irratiko festa honetan parte hartzera. Mila esker hurbilduko zareten guztiei, bermata arte, agur.